betidariko zure iresgarria onartu zuen Virginiaren gabeak, eta jainkoaren biziren bihurturik Espiritu Santu eragiaz bete zen. Begizu, Ama Virginiak bezala, onar dezakela guk ere umiliki zure nahia. Zure Seme Jesucristo jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainkoaren biziketa, gizaldi eta gizaldietan. Isaias profetaren liburutik. Egun haietan mezu hau eman zion jaunak Akaz erregeari, Isaias profetaren bidez. Eska ezaiozu jaunari zure jainkoari ezaugarri bat zuretzat, lurraren barrenean naiz zeruen goienean. Akazek erantzun zion, ez dut ezaugarririk eskatuko, ez dut tentatuko jauna. Orduan Isaiasek esan zuen, entzun, Daviden etxe, gutxi alde dizkiozue gizakientzat aspergarri izateari, nire jainkoarentzat ere aspergarri izan behar aldezue. Horregatik, jaunak berak emango dizue ezaugarria. Begira, Virginia urdun dago eta semea izango du. Emmanuel ipiniko dio izena. Jaunak esana. Erantzun salmoa. Badator jauna, errege ospetsua. Jaunarena da lurra eta lurra betetzen duena, mundua eta bertan bizi direnak. Badator jauna, errege ospetsua. Hark ezarri baitu itsasoen gainean, hark finkatu lurrazpiko ibaien gainean. Badator jauna, errege ospetsua. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa San Lukasen liburutik. Handik 6 hilabetera, Gabriel engelua bidali zuen jainkoak, Nazaret zeritzan Galileako herri batera, Virginia batengana. Virginiak Maria zuen izena, eta Jose zeritzan Daviden jatorriko gizon batekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Aingeluak Mariaren etxean sartu eta esan zion, poztu zaitez, graziaz bete hori, jauna zurekin. Ikaratu zen Maria hitzaiek entzutean, eta pentsatzen jarri zen, zer izan ote ziteken halako agurra. Aingeluak esan zion, ez beldur izan Maria, jainkoak gogoko zaitu. Begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ipiniko diozu izena. Haundia izango da, goi-goikoaren seme dituko diote, eta jainko jaunak bere aita Daviden errege aurkia emango dio. Jakoben herriaren errege izango da beti, eta haren erregetzak ez du azkenik izango. Mariak esan zion aingeluari, nola gerta daiteke hori, ez bainaiz inongo gizonekin bizi. Aingeluak erantzun zion, Espiritu Santua jaitsiko da zugana, eta goigoikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregatik, zugandik jaioko dena santua izango da, eta jainkoaren seme deituko diote. Ara, Elisabet zure aidea ere haurdun dago bere zaharrean, eta 6 hilabeteko dago agorra omen zena. Jainkoarentzat ez baita ezer ezinik. Mariak orduan, ona hemen jaunaren mirabean, gertabekit zuk diozun bezala, eta aingeluak utzi egin zuen. Jaunak esana. Gaurkoan, atzokoan, Joan Batagertzailearen sortzea aitu ginen, nola izan zen, eta gaurkoan Jesusen. Oso momentu berezia. Martxoaren 25 ospatzen duguna, beti Jesusen jaiotza baino 9 hilabete lehenagotik. Eta hain zuzen ere, gaurkoan
egu berri giro honetan, Elizak azkeneko aste honetako irakurgaien artean proposatzen diguna. Begi aurrean aurkitzeko oso momentu ederra da. Alaia, polita, pentsatu behar dugu zen olako sentimenduak izango zituen Ama Birjinak bere bihotzean. Harridura aurrena, baino aldi berean ere Jaungoikoaren borondatea zela garbi jakinda berak bere burua eskaintzen dio Jaungoikoari. Eta pentsatu zezaken konplikatua izan zitekeela, oso gauza zaila zela, esan genezake eginkizun izugarria zela. Baina Ama Birjinak Jaungoikoak ala eskatuta bihotzetik onartu zuen. Poz-pozik seguru asko harridura bai, akaso bildur pixka bat ere bai, horregatik esaten duen geruak ez izan beldurrik, Maria, goikoaren grazia zurekin izango dalatan. Eta esan genezake aldi berean poza, itxaropena, ilusioa eta horiexi dira abendualdiak eta eguberrialdiak gugan berriz ere piztu nahi dituen sentimenduak. Esan genezake munduaren zailtasunen erdian, gerrak edo gorrotoak, ilunpea esan genezake mundu espiritualian izegin da, oztasuna, eta ere espiritualki, zenbait tokitan, segureko beroa bat ez ere ego hemisferioan egoten dagoen, baino oztasun espiritual hori hainbeste tokitan, eta horren ardian Jesus datorkigu. Itxaropena, ilusioa, poza, fedea, horietanak piztutzera. Guk eskatzen dugu guregan halako eragina izan dezala. Abendualdiak eta eguberrialdiak. Azken finean, eta honekin bukatuko dut, atzoko aipatzen duen bezala, gure fedea, gure kristau bizitza, grazia, salvazioa beti goitik datorkigu. Ez da guk merezitako goz bat, guk gure indarrez lor dezakegu zerbait, baizik eta goitik ematen zaigun doai bat. Eta horrek guregan pakea, konfiantza, itxaropena sorrarazia behar dugu. Eta egin izan horrein, eskatuko dugu, gaurko honetan, beren etxeetatik urruti dauden guztien alde, lankia, etorkizunia, pakeria, alde egin behar izaten guztien alde. Kristauen beti harrera batean harkin izaten eskatzaren jaurari. Gure idatuak ere, gogoan hartuko ditugu, gaurko bezasako bereziki, Tuxako Bilola Baien, Andres Estau, Miguel Mariz Urrena, Nikolas Sabias, jaunak ere baita hartu eta handik gure alderik izaten eskatzaren jaurari. Entzuna itakoa bihotz egiten ez ditu eskatzaren Jesu jaurari bitartez.
Hau da, sinismenaren espirituala. Horregatik jauna, zure semearen heriotza eta bezura gogoratuz, biziaren ogia eta salbapenaren kabizar eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure salbutzari lagu gaituzulako, eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odola jartzen ditugulok Espiritu Santuak bat egin zala. Gogoan izan jauna munduzunak zabaldurik dagoen zure bizar. Eramazun baitasun osoa Frantzisko gure salbuarekin, Frantzisko gure hartzearekin eta gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna bizteko itxaroten eta gure semeak eta hildako guztiak aditzazuz norbegiaren argitan. Bereziki, Jose Antonio Babainen, Andres Zestau, Miguel Reyes Urrena, Nicolás Salarias. Errukizak izteguaren guztiok betiko bizitza etxe ezagun, jakoikoaren ama Maria Bogaxoekin, San Jose, ere semearekin, apostolo santu egin eta kristatu guztietan, zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean, gure zentzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Horen bitartez, honekin eta honegan, zuri eta jakoiko guzti hori Espiritu Santuarekin batean, oste eta hitza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak, aginduta erakutxien jarraituz, biltur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zela, santu izanei zure izena, etorreri ezbera errekoa, egin ezbera zerua zezera horregaire, emain duzor horretako dia, arkatu gure zokak, gure ezbera bakazio gure ezbera, eta ez duten atera da, baina atera gaitzen zutorka, gaitz guztietatik, emain duzu bakea gure egunotan, zure errukien eskertutik garri bizitza izan eta eskualdietan sendo, betiko zure gari itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zaiko dela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, bakea uzten dizuet, nire bakea ematen. Begira ez dure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zuri gogoa den bezala, emain zure bizaren bakea, eman batasuna, erraio bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan, jauken bakea eti zuekin. Emain zure bakea ekarri. Jangoikoaren ditutxa, ez dut ezkertu zugundu bokatua, errukin dutuna. Jangoikoaren ditutxa, Hona hemen jangoikoaren ditutxa, hona munduko pekatuak kentzen duenan, zoriontsuak jangoaren dira dituak. Jangoaren dira
egin dezagun otoioz. Jauna, zaindu zure babesea, jarritza zenoko ematen duzun familia eta sakramentu bitartez, eman duzu egiazko bakean, ozik bizia izatean, Jesus Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, bedeka zaintzakera jainko guztiadunak agakar eta semiak eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren bakean. Esker